Arratsaldeon hasiko gea apirileko ohiko osoko bilkura. Badaude, idatzietako diotik, badaudelako hasi baino lehen urgentzia sartzeko difuntu eta Ainhoari zintzatuzako diot. Vale, lehenengo puntua urgentzi sartzekoa da aurtengo urten herrin urtero egun lokal bat jai egun bezala deklaratu behar izatea. Maiatzak 25 jakinarazi ziguen delegaritzatik egun bat hartu behar deula, dekretua maiatzak 4 onartu zen eta hilabeteko epea daukeu egun hori deklaratzeko plenotik pasa beharra dauke eta ekainak 4 bukatzea epea pleno hontan derrigor sartu beharra dago edo bestela pleno extraordinario bat inbarra dago. Eta orduan urgentzia horregatik izango litzeke eta urgentzia bozkatu beharko genuke. Orduan lehenengo urgentzia bozkatuko dugu, aldeko botoak. Vale, hau batez orduan. Eta festa izango da, Santana eguna uztailako 26/2022. Bai. Eta bigarren puntua berriz urgentzia sartukoana, leheno tokiko gobernu batzarren hitzein da. Adierazpen instituzional bezala bati nahi zenuen, asteburuetan gertatu zeien jokabideen aurrean, eta adur hemen zuk hitza hartuko zu. Bai, gaur, aurretik egin da genukan eta gaur tokiko gobernu batzordea izan dugu, beste, azkeneko asteburutan toke de queda edo etxeratze ordutegi hori kendu zanetik, herrin batez ere Barrenako parken izan ditugun jokabideen aurren bai adierazpen bat edo ateratzea zegokigula hitz egin da eta horre hemen proposatzen den adierazpen hau ekartzen dugu sartzeko, onartzeko eta baita ere bai txertatu zaio horrek egindako gomendapena jarraituta adierazpen hau eta indarren dauden neurriekin, baliteke astelenen zerbait aldatzea, baina adierazpen hau eta neurrian dauden bete beharreko segurtasun neurri horiek jasotzen ditun bando batekin zabaltzea herriko atarietan eta gero beste baliabide sare sozialetatik. Urgentzia bozkatuko dugu orduan, aldeko botoak. Hau batez onartzea orduan. Eta guan gai zerrendai ekingo jau. Lehenengo puntua da, 2021ko martxoaren 25ko udal batzarrak egindako batzarraren zirriborroa onartzea. Bozketa, zehose esateko badaukizue? Bakarrik, oso dola jarrita. Bozkatu ingo dugu orduan aldeko botoak. Hau batez orduan onartzea. Eta gero baita ere daukeu, apirilak 29ko batzarrako aktak zirriborroa onartzea baita ere, hemen zehose esateko norbaitek. En la intervención que tuve en relación a las viviendas de la Nación que había presentado Unidas Podemos, en mi intervención, en el primer párrafo, comentaba, aparte del tema de las viviendas de Floreaga, página 12. ¿No se me oye? En el primer párrafo nosotros hacíamos referencia, por eso en anteriores legislaturas desarrollamos el programa de viviendas en San Juan, me refería a todas las viviendas, a todo el desarrollo de San Juan. Y en la anterior legislatura retomamos el de las viviendas de Floreaga. Eran dos
No se trataba de decir que en las legislaturas anteriores ya la preocupación de la vivienda existía, se intentó enfrentar a través de las viviendas de San Juan y posteriormente retomar lo de las viviendas floreadas, que no sé si hice mención, pero venía desde 1994, o sea que eso no hice mención. Y luego en la siguiente página el párrafo último de mi intervención solamente hacía referencia a que si se hubiera presentado la moción en el ámbito de la competencia de Ordicia, que no habría ningún problema, pero al instar a otras instancias superiores que no tenían sentido, por lo que había dicho antes, ¿no? No sé si hay algo más. Y creo que nada más. Sí, sí. Vale, hirugarren puntua, Goierriko ekimena S.A. sozietatearen kapital handitzeagatiko lehentasunezko harpidetza eskubideari uko egitea eta bere estatutu sozialen 5. artikuluaren aldaketa onartzea. Bai, hemen datorren proposamena horretik onartutako kapital handitzeak dakarren estatuto aldaketa bada. Goierriko ekimena, Goieki bezala ezaguna, sozietate anonimo bat da, eskualdeko 18 udalerriko osatzen duguna, eta justu azaroan uste dut, azaroko plenoan 2020an onartu genituen bi kapital handitze, bat izan zen ekonomikoa, 2 urtetan ordaindu beharrekoa, 2020 eta 2021, hori ja onartu genituen, eta onartu genituen baita ere beste kapital handitze bat ekonomikoki ez diguna suposatu ekarpen bat, ez dugu dirurik jarri, Goiekik badaukalako, nolabaiteko superabita izan duten urteetan hor gordetzen den horrelako funts bat, poltsa bat, eta orduan horrein da bigarren kapital handitze bat egokitzeko gaur egun Goierriko udalerrik dauzkeun biztanleta. Bere garaian Goieki sortu zanen 80. hamarkadan udalerri bakoitzak zituen akziok egin zien garai hartan zeuden biztanleen kopurun arabera, horre garapen bat egon da, eta orduan indana da egokitu udalerri bakoitzak gaur egun ditun biztanle horien arabera egokitu die zentzu hortan akziok, eta horrek ekarri du kapital handitze bat guk onartu duguna, baina ekonomikoki Goierriko funts hortatik hornitu dana, eta horrek ekartzen du estatuto aldaketa bat, eta hor baita ere akzionistek dute bere CSA bat da, administrazio kontseilua dago, eta orduan akzionistek badute lehentasun bat kapital handitze baten akzioak erosteko, hor guk erosi ditugu, edo eman zaizkigu biztanleen arabera tokatzen zitzaigunak ez gehiago, eta orduan hor eskatzen da guk geneukan eskubide, preferentziazko eskubide hori akzioak erosteko horri uko egitea. Orduan, hau da udalerri guztietan onartzen ari den estatutu aldaketa bat, ze pleno bakoitzak, Goieki osatzen dugun udalerri bakoitzak onartu beharra dauka estatutu aldaketa hau, gero estatutu aldaketa hori eman ahal izateko, eta Goiekitik ekarritako proposamen bezala plenora ekartzen. Norbaitek zerbait esateko? Ez. Inorrek ezerrez ez. Bale, orduan bozkatu ingo dugu, aldeko botoak. Bale, hau batez onartzea haure. Urrengo puntua da, bitarteko funtzionario batek eskatuzun bateragarritasun aitortzaren eskaera ez esteko proposamena.
bueno, zentzu honetan nik uste idazkariak txosten bat egin du, egia da, bueno, beste kasu batzutan eta noizbait pleno honetan onartu izan diela olako proposamenak, baina bueno, idazkariak kasu honetan txosten bat egin du hori posible dela argudiatuz eta zentzu hortan proposamena horrela dakartu zenan inguruan egin zerbait. Bai, bueno, hor bai legeek hor artikulu garbi bada ondun esateun komplemento osagarri hoi zure soldatan 30% baino handigoa danen, ezin dela bateragarritasuna aitortu eta hori aplikatuta, gero batzorden renuntzian aukera ere planteatu zen, eta bueno, bai dakit komunitate autonomo batzutan, adibidez Galizian edo estatuan legeak beha jasotzeu renuntzia iteko aukera hoi, baino gaurkoz hemen autonomia erkidego hontan ez daukegu alakoik aprobatuta eta orduan renuntzia ezin duin. Orduan, legea aplikatze baldin badeu, ez dagokio. Eta hori da nire txostena eta guain zuek bozkatu inbarko zuen. Bueno, principio, zure txostenakin bat, guk esan nahi txostena hain argia izan da, ez ikusten esan nahi dut eztabaidako zerrikitu. Bozkatu ingo dugu orduan. También podemos porque como también voy a pasar por la paritaria para ponerse la Estamos a favor de lo que nos hubiera gustado que el informe hubiera pasado por la comisión paritaria y poder comentar algunas cosas, pero Batzorde informatibotik bai pasazan eta inorrek ez zuen ezer esan. Pero el tema de la renuncia. Es que... Bueno, paritariatik berez ez du zertan gai honek pasa, ez? Ta berez batzorde informatibo nitzeitea, paritaria bai aurreko, batzorde paritario neitzein genuen, batzorde paritarion funtzioa berezkoa zein dan, eta, igual hartu beste ohitura batzuk nun. Beste ohitura batzuk beharreztienak, batzorde paritarion funtzioa bai da argi hitzarmenan jarraipen bat egiteko dela, eta, gai hau batzorde paritario horta ematea, ez dauke, zentzu handik hau antolakuntza batzorden itzin behartun, eta inorregetzun esan ezer. O la devaluación, la mesa de valoración también, porque hace referencia al cumplimiento del destino y también sería interesante, pero bueno, tampoco voy a hacer esa negociación. Bakarrik esatea, ez da beste bi kasu eman diela eta ostetenuna baiezko eman gola, baina txostena zer ikusi zeuken goengo idazkaria egitako txostenarekin orduan txostenarekin. Bozkatu ingo dugu orduan aldeko botoak. Bale, haure hau bat ez onartzea orduan. Bosgarren puntua da adierazpen instituzionala maiatzaren 17an homofobiaren eta transfobiaren aurkako nazioarteko eguna dela eta. Eguna maiatzak 17an ospatu zen, egunan baitan eguna baino lehen alderdiak Iñakik bai sartu zuen mozio bat edo bai eskaera bat balkoian bandera jartzeko eta bar, gure artean ere hitz egin genduen mozio eredu ezberdinak bazeudela, baina egia da aurten ez dela jaso udeletik edo normalean jasotzen dugun bezala
mozio eredu bat, berdindutik bai, berdindu da Eusko Jaurlaritzako sailak gai hauekin lan egiten duna, eta orduan, bai adostu zen, berdinduren testu hori gure egitea, eta adierazpen bezala, maiatzak 17 ospatzen da nazioarteko LGTBI fobian aurkako egun hortako adierazpen bezala onartzea, eta Ordiziako udalak zentzu baten berdinduk bere gain egiten zituen adierazpen horiek eta konpromiso horiek hartzea. Bai, honi buruz, gauza bat ondo egon gozala, Olanoparen gaun zeura paso hori, igual berriro argutzea. Ados. Mila 1980ko maiatzaren 17tik, umeko homosexualitatea gaixotasun zerrendatik kendu zuenetik, egun hori ospatzen da eta balio esanguratsua du lesbiana, gay, transexual, bisexual eta intersexualentzat. Gaur egun LGTBI kolektiboak oraindik ere aurre egin behar dien eskubideen aldeko eta diskriminazioaren aurkako jardueren ardatz katalizatzaile gisa. COVID-19aren ondorioz bizi dugun egoera eragin handia izaten ari da gure kolektiboan ere. Beraz, sexu eta genero aniztasunaren aurkako gorrotoak eragindako erasoak salatzen jarraituko dugu. Eraso horiek ez dira gure inguruan bakarrik gertatzen. Lesbiana, gay eta bisexualen lege babesaren aurrerapen handiak egin diren arren, NB-ko 79 estatuko kide sexu bereko helduen artean adostutako sexu ekintzak zigortzen jarraitzen dute. IGAK, lesbiana, gay, bisexual, trans eta intersexen nazioarteko elkarteak adierazten duen bezala. Human Rights Watchen arabera, pandemiak desberdintasun arrakalak eragin ditu, eta kolektibo batzuk besteak baina ahulagoak dira. LGTBI kolektiboaren aurkako aurreiritziak nabarmenak izan dira COVID-19ari emandako erantzunetan munduko eskualde askotan. Ordiziako udalak maiatzaren 17an eta urteko egun guztietan LGTBI pertsonen eta haien ingurukoen ondoan jarraituko du, LGTBI fobiaren aurka borrokatu. Gaur egun oraindik ere beharrezkoa da gure gizartean oraindik indarrean dauden diskriminazioen aurkako borroka sendotzea. Gizarte osoaren erantzukizuna diskriminazio eta indarkeria mota guztien aurka borrokatzeko. Ordizia inklusibo eta askotarikoa aldarrikatzen dugu. Aniztasuna aztergai dugun esparrutik ulertuta, baina baita bere osotasunean ere. Ordizian indarrak batuko ditugu gizarte eta erakunde eragile guztiekin, gizarte justuagoa, errespetuzkoagoa eta integratzaileagoa eraikitzeko. Berdintasunerako eskubidearen eta sexu orientazio eta generoagatiko diskriminaziorik ezaren alde lan egiten jarraituko dugu, aniztasunaren bizipen askea sustatzeko helburuarekin. Haure bozkatu ingo dugu orduan, aldeko botoak, haure hau batez onartzea orduan. Seigarren puntun daukeu, Podemosa aldugu taldea sartutako proposamena kalean dauden pertsonen eskubideak defendatzeari buruzkoa. Eta mila... Entzuten da zailo ondo... Abenduaren bost. Mikrofono zaren besteak, bai, hori emaio zuten. Horti. Esko hietena da, gutzen zabeko. Bai. Abenduaren 5-ko 2008 gizarte zerbitzuen euskal legeak gizarte zerbitzuen euskal sistemaren prestazioa eta zerbitzuetarako eskubidea bermatzen du. Eskubide unibertsal eta subjektibo gisa. Urriaren 6-ko 185/2015 dekretuak
gizarte zerbitzuan zorroari buruzkoak, prestazioa eta zerbitzu horiek zeintzuk diren garatzen du. Eta zehazki, 33.2 artikuluan, udal eskumeneko prestazio gisa, honako hauek esartzen ditu, besteak beste. 7, eguneko arreta zerbitzuak, 8, gaueko arreta zerbitzuak. 2018-2021 aldirako etxerik gabeko pertsonentzako euskal estrategia izaera multidimensionala izateaz gain, erakunde arteko izaera nabarmena du bizitegi bazterketa, larriko egoerak murrizteko eta prebenitzeko modu bakarra baita. Horren esparruan, egindako diagnostikoak ohartarazten du etxerik gabeko pertsonei arreta emandako baliabide gehienak bigarren mailako arretan eremua daudela, Foru Aldundiaren kontura. Eta EAEko udalak beren gain hartzen ari direla etxerik gabeko pertsonei zuzenean bideratutako gizarte zerbitzuen gastua ehuneko 27, 5,2 euro biztanleko. Gizarte bazterketa, egoera dauden pertsonentzako bizitokiak eta egoitza zentroak, gizarteratzeko eta gizarte premietarako eguneko eta gaueko arreta zentroak eta gizarte jantokiak. Era berean, ararteko ekainaren 2020 gomendio orokorrean, etxerik gabeko pertsonentzako euskal estrategiaren jarraibideak betetzeko eskatu zien euskal administrazio publikoei. Kalean bizi diren pertsonak bizitoki egokia eta gizarte arreta izaten jarrai dezaten. Kalean dauden pertsonekin lan egiten duen hirugarren sektoreko gizarte mugimenduek eta erakundeek salatu dute egoitza baliabide nahikorik ez daudela. Hala nola, eguneko zentro eta gaueko aterpetxe nahikorik eaen premian egoera dauden pertsona guztiei arreta emateko. Udalerriak dira egoitza zerbitzu horiek emateko bete beharrean titularrak eta ez dira nahikoak izaten ari gizarte erakundeek adierazitako premien aurrea egiteko. Eaen bizitegi bazterketa larrian daude pertsonen egoerari buruzko 2018ko laugarren azterlanen datuen arabera SIS dokumentazioa eta ikerketa zentroak nabarmen egin du gora. 2012tik 2018 argitaratutako azken azterlana eta ia bikoiztu eginda 2016 eta 2018 arteko pertsonen kopurua. 430 pertsona zeuden egoera horretan, urte horretan, Euskadin 8 udalerri parte hartzaileetan. COVID-19aren pandemiak eta horren ondoriozko osasun, gizarte eta ekonomian krisiak gizarteko sektore guztien izan du eragina eta bereziki pertsona aluengan baita bizitzeko tokirik ez dutenengan. Erakundeok errealitate gogor horri aurre egin behar diogu. Inoiz baina kemen handigoarekin. Baita behar bezala erantzun ere aurrean dugun erronkari. Ondorioz, Ordizako Euskal Elkarrekin Podemos udal talde honetako erabaki hau hartzen proposatzen dio osoko bilkurari. Bata. Eusko Jaurlaritzari premiatzea gizarte zerbitzuen plan estrategiko berri bat egin dezala. Iraungitako 2016-2019 planari jarraipen emateko. Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzea etxegabetasunari buruzko diagnostiko bat egin dezala eta bere baliabideak eta prestazioak egokitu ditzala lurraldearen errealitateara. Tokiko gobernu talde premiatzen gaur egun gizarte zerbitzuen zorro dekretuko zerbitzuen edapen eraginkorrari buruzko informazioa eman dezala eta hilabeteko epean zabaltzeke dauden zerbitzuak garatzeko plangintza egutegi bat aurkezteko konpromisoa har dezala. Beharrezkoak diren baliabideak esleituz eta hala badagokio aurrekontu partida zabalduz horretarako. Tokiko gobernu talde premiatzea lehen aipatutako gizarte zerbitzuen erabiltzaileekin ebaluazio parte hartzaile egin dezala. Gehienez ere urtebeteko epean.
Ebaluazio hori urteko gizarte ekintzako memorietako datu kuantitatiboekin osatuko da eta kalitatea erabiltzaileen gogo betetze, maila eta emandako arretaren eraginkortasuna ebaluatuko dira. Eraginkortasunatzat joko dira eskura dauden baliabideen nahikotasuna, erantzun gabeko eskaerak eta erantzundako eskaeraren eraginkortasuna, beti ere eskura dauden baliabideekin. Tokiko gobernu talde premiatzen, erroldatzen soziala, bultzatzeko irizpide argiak eta ekintza zuzena ezar ditzala. Ordiziako udalaren osoko bilkurak azkenik, gure hiriko erakundeen eta gizarte kolektiboek egiten duten lana aintzat hartu du, eta elkarrekin lanean jarraitzeko konpromesua hartzen du. Nosotros nos vamos a abstener en esta moción. Compartimos el intento de... compartimos la idea de promover servicios sociales en este servicio en concreto de transeúntes, en atención a las personas sin hogar, pero no compartimos algunas otras historias. En el primer punto, cuando se insta al gobierno vasco a elaborar un nuevo plan estratégico, es instar a un gobierno que ya está cumpliendo desde el año 2012 la elaboración de planes estratégicos, del 2012 al 16, 16, 19, 20 ya están hechos, ejecutados. Ahora me imagino que en 2020 estarán formulando la pertinente evaluación y sacarán el siguiente plan como ordena la propia ley. Por tanto, instar al gobierno vasco a que cumpla la ley cuando ya la está cumpliendo desde antes, pues no me parece de recibo. En cuanto a Diputación, que realice un diagnóstico me parece correcto. Tiene ya varios diagnósticos hechos sobre transeúntes, sobre personas sin hogar. No está mal actualizarlo, no hay ningún problema. Pero lo que más me sorprende es que no se inste al gobierno local a enfrentar algo que es competencia municipal. Yo creo que a esta moción le faltan mimbres, porque uno de los pasos importantes es primero delimitar cuál es la competencia municipal. Y evidentemente estas son competencias municipales, pero, las competencias municipales también se dividen en varias áreas. El área básica, que es el ayuntamiento, no es la única que tiene que enfrentar este proyecto. Este es un proyecto de comarca. Comarca entendida como Goierri más Urola, son las dos. Lo cual, lo que falta en esta moción es instar al equipo de gobierno a que traslade a alguna institución o a que llegue a un acuerdo con los ayuntamientos de la comarca para conformar un organismo que trabaje todas las competencias que son de índole comarcal. Me extraña también, los momentos son cada uno pone los momentos donde quiere, ¿no? Pero nosotros este ayuntamiento tiene una hoja de ruta también con respecto a los servicios sociales que se aprobó en 2018, creo recordar, 17, 18 por ahí, una vez elaborado el plan estratégico, en las cuales se contemplaban también pues, las competencias estrictamente municipales, las de comarca y las de área. Las de área son las que competen un poco más o menos a la zona de gobierno. Las de el ayuntamiento decidió enfrentar las competencias estrictamente municipales, mejorando la atención domiciliaria, mejorando todo lo que eran las intervenciones socioeducativas, todo lo que era competencia estrictamente local. Y decidió también enfrentar a continuación las competencias que eran del área, es decir, del gobierno. Por eso se elaboró el proyecto de centro de atención diurna. Sí estaría bien, nosotros en marzo de este año, yo creo por ahí, o febrero o marzo, presentamos una propuesta al equipo de gobierno también en este sentido de que evaluara cómo se estaba desarrollando el plan estratégico de servicios sociales y teniendo en cuenta la nueva situación, la actual situación, pues que procediéramos a hacer una reflexión también conjunta para diseñar el nuevo camino en torno a ese plan estratégico ya diseñado. Entonces, el mimbre que falta aquí y que se de menos en la moción es precisamente instar
al equipo gobierno parece. A través de Goyeki, yo creo que la organización que tiene que desarrollar un poco este tipo de proyectos supramunicipales es Goyeki, a no ser que queramos formar otro, que ya sería algo más costoso y con más esfuerzo, no se diría, ¿no? Pero instar a Goyeki para que desarrolle todo lo que se refiere al área, a lo que es la comarca de Goierri en sí, y luego también establecer cauces de comunicación con Idola para poder enfrentar todos los servicios que se requiere a nivel supracomarcal, Entonces yo creo que le faltan justamente eso, estar al equipo gobierno a que empiece a poner esos números y empezar a instar a Goyeki o a presentar en Goyeki las propuestas pertinentes. Pero bueno, como estamos de acuerdo también en desarrollar todo el tema que se relacione con las personas sin hogar, pues bueno, yo creo que, como se dice la Salomo, este es un tema que se lleva pidiendo desde el siglo XVII a.C., desde el punto de nivel Caudillo se recordará perfectamente. Nunca hemos conseguido que desde Goyeki se establezca una línea de actuación en este sentido, y igual hay que mirar estas líneas, pero bueno, por eso nos vamos a hacer. Bai, bueno. Bai. A ver, Iñaki, dos cosas. Primero, cuando nosotros instamos al Gobierno vasco, instamos porque el último plan es del 2016-2019. Efectivamente estarán elaborando, pues que estamos en el 2021. Por eso se pide la actualización, no ninguna otra cosa más. No estamos ni en el 20 ni a finales del 19, ni siquiera antes de que se terminase el plan. Efectivamente lo está haciendo y por eso se dice que en esa línea del Gobierno vasco no existe ninguna crítica específica ahí. Segundo, nosotros presentamos esta moción en 26 de abril. Si la propuesta podría proponerse como una enmienda, como una aportación, pues quizás pudiésemos llegar a algo. Pero no hemos tenido ninguna noticia desde entonces. Y en tercer lugar, decirte que lo que estamos hablando es del sinhogarismo. No estamos hablando de toda la cartera de servicios sociales, sino del hogarismo y de dos elementos esenciales, ¿no? Entonces, vale, lo de Goyeki es algo claro y evidente, que creo que más de una vez hemos hablado, y bueno, pues si alguno acaba otra aportación, nosotros estamos dispuestos a abrir la moción o la propuesta que hemos presentado sin ningún problema, siempre que no desdibuje la denuncia que claramente existe respecto de la, entre comillas, inactividad de la Administración respecto a aquí en concreto, respecto a un problema tan serio como es el sinhogarismo. Bueno, uste dugu baita ere, bueno, zaila da, ez? Horra mozio honetan aipatzen dien, bueno, ekintza horien aurka bozkatzea, baina, bueno, egia da pixkat, bueno, lurra hartuta, gure eskualden Goierrin lurra hartuta, zentzu baten, bueno, gure ñabardura hori igual txertatu beharko geniokela, ez? Egia da eskualde honetan gabezi badagola, momentu honetan horrelako kasuak daudenean, eta zentzu hortan 2020ko gizarte zerbitzutako memoria bukatzear edo bukatuta dagoia da eta aurkeztuko da, esan nahi dut ikusteko baita ere urtean zehar ordizian zenbat kasu detektatu ditugun horrelako beharretarako, COVID-en garaian egon dira, eta bueno, horregia da Tolosa dela gertuen daukagun aterpetxea horrelako kasuetarako, eta evidentea da, bueno, bai, ez ordiziak baizik eta eskualdek gabezi bat daukagula, eskualde mailan aurre egin behar diogun zerbitzu hau eskaintzeko, udal ezberdinen artean ados jarri beharra daukagulako, eta hor, Iñakik aipatzen zuen modu horretan, bueno, guk ere bai uste dugu, Goyeki edo Goyekitik oraintxe bertan abian jarri dan hausnarketa prozesu hortan, gobernantzari buruzkoa, aipatu dugu estatuten aldaketa, aipatu dugu kapital handitzea, kapital handitze horren atzean ere, bueno, hasiera batean bazegoen refleksio bat eta mankomunitate bat sortzeko beharra ziurrenik, beste modu baten kudeatzeko, iristeko garapen hortan, ekonomiatik haratako, garapen sozialean eduki beharko luken, bueno, funtziotara, Goyekik beak edo, bueno, garapen agentziak,
Eta egia da baita eskualde bezala handicap handi bat daukagula, ez daukagulako eskualde mailako erakunde bat. Gure mankomunitate bakarra zentzu baten eskualde mailakoa sasieta da hondakinak kudeatzeko eta hortik aparte goieki daukagu. Garapen agentzia bezala, sozietate bat bezala antolatuta dagona, baina hor egia da, pausoak eman barra daudela, hor lortu behar dira beste udalekin kontsentsuak eta baliabide hauek ezin ditugu biderkatu ez da udal ezberdinetan, behasainek ezin da zerpetxe bat izan, guk beste bat eta Lazkaok beste bat, adostu beharko du hori nun jartzen den. Eta, zentzu hortan, jakin goiekin behintzat hain abian jarri den, udalerri guztikin jarri den, ordezkari guztiekin jarri den hausnarketa prozesu hortan mai gainean dagola, mai gainean dago eskualde mailan erantzun behar diegun gizarte zerbitzu hauei erantzuna ematea, eta, espero dugu bide hortatik lehenbailen argitzea egoera. Simplemente insistir en que la importancia que tiene el llegar a acuerdos primero en el gobierno, para llevar una postura también acorde, afortunada, cuando haya que negociar lo que haya que negociar con el dólar, porque hay servicios que son compartidos. Y luego simplemente decir que me alegro que los puntos ustedes son los de evaluar el plan de servicios sociales que son específicos, que se apruebe, y ver un poquito de la espera y de ver las modificaciones que se hacen un poco en el calendario de la tenía. Cada 8 de mayo se celebra el Día Internacional de Acción por la Salud de las Mujeres. Existen numerosas violencias contra las mujeres ejercidas utilizando como herramienta cuestiones de salud, violencias específicas, enfermedad mental, androcentrismo en el estudio de las enfermedades, etc. Pero una de las más invisibilizadas y rodeada de tabús es la pobreza menstrual. El hecho de menstruar es considerado aún hoy como algo íntimo, privado, una cosa de mujeres. Sin embargo, es social, cultural y político. Y es en el marco político donde los partidos políticos que hoy comparecemos ante la ciudadanía de nuestro municipio queremos poner el foco, ya que este sistema capitalista y neoliberal solo contempla el carácter productivo de la persona, no pone el foco en su propia naturaleza y necesidades fisiológicas y obvia una característica tan natural como la menstruación y los cuidados que debemos prestarle a la misma. Los productos de higiene menstrual son productos de primera necesidad y a pesar de ello no están considerados como tal. Esta situación, junto con la desinformación, la falta de educación y los mitos creados en torno a la menstruación, dan lugar a que exista una extendida pobreza menstrual. La pobreza menstrual se define como la falta de acceso a productos adecuados para la recogida del sangrado menstrual, la falta de jabón y agua potable, así como la falta de lugares seguros y saneados para la higiene. Además, se añade el tabú que encierra la menstruación, los falsos mitos y el estigma que supone, lo que dificulta que este problema adquiera el carácter urgente que tiene. En un momento como el que atravesamos, marcado por la crisis del COVID-19, en el que el número de personas por debajo del umbral de la pobreza está creciendo y en el que muchas familias están dejando de percibir ingresos y tienen graves dificultades para cubrir sus necesidades básicas, también se debe poner el foco en la pobreza menstrual. Y es que esta problemática se ha acrecentado debido a la pandemia,
ya que no se está asegurando la distribución de productos de higiene menstrual entre las personas más necesitadas, dada la invisibilización de la necesidad básica que supone el poder acceder a dichos productos. No es admisible que, existiendo tal pobreza en nuestro territorio, no existan políticas que hagan hincapié en la educación menstrual y que faciliten el acceso de manera gratuita a los productos de higiene menstrual. O al menos que se consiguen con productos de primera necesidad y por tanto se reduzca el IVA que se les aplica, ya que la imposibilidad de acceder a estos productos tiene un impacto directo en la vida diaria de quienes menstruan. En consecuencia, queremos expresar lo siguiente. Como autonomía avanzada e innovadora que nos consideramos, debería ser nuestra responsabilidad paliar esta pobreza menstrual garantizando el acceso gratuito a productos de higiene menstrual, infraestructuras y espacios óptimos para dicha higiene en todos los centros de estudio, instituciones o espacios públicos. Es fundamental para erradicar la pobreza menstrual hacer hincapié en la sensibilización y formación de la población en cuestiones relacionadas con la menstruación, llevando a cabo campañas de sensibilización y formación, especialmente entre niñas, niños y adolescentes en torno a la educación menstrual, incluyendo temáticas como la promoción de la salud menstrual, la existencia de pobreza menstrual y el origen de los mitos y tabúes existentes en torno a la menstruación, para que de esta manera los y las más jóvenes no sigan siendo agentes transmisores y perpetuadores de la desinformación, los estigmas y desigualdades que supone el hecho de menstruar. Atendiendo a la necesidad de visibilizar esta problemática y poder conocer el verdadero alcance de esta, vemos fundamental que se elabore un estudio específico a nivel de Euskadi sobre la pobreza menstrual que sirva de diagnóstico y contenga recomendaciones de políticas públicas de aplicación. Debemos sacar la menstruación del espacio privado y lleno de tabús que sigue ocupando hoy en día. No podemos permitir que un proceso fisiológico suponga un motivo de discriminación y pobreza. Lo que no se nombra no existe. Esta es la premisa base de nuestro trabajo. Por ello, los partidos políticos del municipio de Ordizia queremos visibilizar la existencia tan extendida de la pobreza menstrual como primer paso para erradicarla. Bueno, guk printzipioz, ondo oso egiten mozio hau, egia da emakumeen pobrezia hilabetekoarekin ondio gehiago handitzen dela, ez dugu ulertzen ere, hilekoarekin ikusi daukaten produktu horiek, ez izatea beharrezko produktu batzu daukaten konsiderazioa, eta baita ere usten dugu, hilekoaren hilekoarekin ikusi daukatenak, egia da, normalizatu beharko ziela, eta izin beharko gendula hilekoari, gauz normal bat bezala, eta azken baten horazia daukatuen ematen dauken erbeste konzeptu hori dela eta hori ados botako dugu. Zortzigarren puntua da, dekretuan tokiko gobernu batzarra izan bat eskumen rebokatu zaizkion. Bai, gero ikusiko duzute dekretuak ere zerrendatuta badatoztela, baina tokiko gobernu batzordeak momentu honetan alkatearenak dien eskumenak eskuordetuta ditu, delegatuta daude tokiko gobernu batzordean, eta hori dekretu bidez egiten da, baina aldaketarik edo dagonean plenoari kontu eman behar zaio, eta tokiko gobernu batzordean bertan azaldu izan da, pertsonaletik bai adierazi zaigula antolaketan eta egunerokotasunean zaitasunak jartzen dizkiela, orain arte tokiko gobernu batzordean eskuordetuta zegoen eskumena, eta da izendapenak eta kargu hartze berriak pertsonalean ematen dienak tokiko gobernu batzordetik pasatzea, tokiko gobernu batzordea 15ean behin biltzen da, eta zaitasunak ekartzen ditu egun horietan zehar dauden alta horien kudeaketa, izendapen horien kudeaketa, eta bai eskatu zaigu nahiko mugimendua egoten dalako ordezkapenekin eta gainerako bajekin eta jendearen izendapenak egiteko, askotan presa ere bai, eta zentzu horretan adirazi hori izan dela, eskumen hori izan dela, berriro
Alkatetzak bere ganatu duna, hemendik aurrera izendapen horiek dekretu bidez egingo dira, eta hurrengo tokiko gobernu batzordean jakinaraziko dira izendapen horiek. Eta 9. puntua, apirilean zehar onartutako alkatetzako dekretuen berri ematea. Guain orduan aurrez presasko izaeraz onartu jeun bi gaie bozkatuko jau. Lehenengo akordio proiektua da 2022 urten Ordiziako udalen herri jai gisa uztailak 26 onartzea. Orduan bozkatu ingo dugu aldeko botoak. Aho batez onartzea. Eta gero beste adierazpen instituzionala eukiko genuke, asteburutan gertatu hien gertakaringatik. Asteburutako gauetako jokabideen aurrean adierazpena. Ordiziako udal batzak kezka adierazi nahi du azken asteburuetan, Barrenako parkean bereziki, baina baita herriko beste hainbat eremutan ere gauez ematen ari diren jokabideen inguruan. Jende pilaketa handiak, bizilagunen deskantsua galarazten duen musika ozena eta bilkura ondoren biharamunean topatzen dugun zabor mordoa. Udalangileak ezinean aritu behar izaten dira hondakinak jasotzeko eta lorategietan barrena apurtutako beirazko botilen hondarrak geratzen dira. Biharamunean aurrak jolasean dabitzan lekuetan. COVID-19ak gure bizitzak errotik aldarazi ditu eta urte bete baino gehiago daramagun neurri bereziekin bizitzen. Ulertu liteke elkartzeko gogoa, baina ordiziarrak ere oraindik hiltzen ari dira gaixotasun honen ondorioz. Parkean dabiltzanak gure seme-alabak, senitartekoak, bizilagunak edo lagunak dira. Eta horregatik dei egin nahiko genieke ordiziar guztiei denon artean bizilagunenganako errespetua berma dezagun, sortzen ditugun hondakinak jasotzea eta birusaren zabalkundea ekiditen duten segurtasun neurriak betetzea. Adierazpen hau indarrean dauden neurrien gogorarazpenarekin batera bando moduan jarriko da atari guztietan. Inorrek ezerrez, haure bozkatuko dugu orduan aldeko botoak. Hau bat ez onartzea orduan. Eta guain galde erregun puntua helduko jau. Norbaitek zerbait esan nahi badu. Inguruan, arrazateak dian, arrazateak lagunatik sortzia, baina ez dago. Eskerrik asko da. Bai, esan nahi dut, bihar lauetatik sortzia egingo da jaso, bilketa bat, produktu menstrual edo higiene menstrualen inguruan torkinoa bai konpresa, tanpas, kopa menstrualak, baita ere piso entzialak eta olakoik. Orduan, momentuz egin dugu emakumeen arteko olako deialdia, baina denak zaudete konbidatuta, parte hartu nahi balin mazue. Egingo da biturno lauetatik zia eta zietik sortzia, bai eroslen hemen plazan, eroskin eta Carrefourren. Eta, nahi duena, bakiztu nun garen, hasi eske, bidali, esker. Hemen bukatu dugu, eskerrik asko.